Keixo guztioi, gaur Iñaki Zubeldiakin gare, Txubel, Trini Foxeko bateria. Keixo Txubel, zemuz? Salde hon, pareja, zer moduzuek? Ondo, Ondo, hemen hementxe, ja betiko eguzkitan. Hori, eurra. Pixkanak itzengo dugu, zuk autotukatako hiru taldekin, beraz, hasi nahi ez modun. Vale. A ver, bakizu, danak igual esatea, ez tekerreza, baina, nire bizilen, gehiena markazioekan hiru taldiekola, eta jendik inoiz espaldi maika itu, baita ere, animatzea itxaraitzea. Lehengo eta behin hasiko nauk, Slipknotekin, mitiko ez, baita ere, Bai. baina. Eta, Slipknot, Slipknot, ni txikitatik ere familiarrak bastante metalero gutxiat. Akordatzen hau, 3 urtetatik da, nik 3 urtetatik ikusten itxean, ez neoten bideoklipekin. Holaxe, ume puta, dortxe jartu zean telebizioa egin, da besti maskarakin, kiston makarra da zarra, eta hortxe ume bat, ito erdinearrez hori ikusten. Baina, gero holaxe hartot zitut. Holako jende makarri erretzek. Horrek markazitek, nire infantzik estia bezango, baina, bai, hoen digena hitzeia. Osea, que bai, zuek ezautu gozio pentsatzea ez Slipknot. Oso talde mitikoa. Inoiz ez dugu, ni behintzat ez dut ikusi zuzenen inoiz, baina, bai, Zamarra Kriston espektakuloa baita, bai, ikusteko eta... Bai, nahi justu aurten tokazitek, rezun, ikusi gerranak ean izateat. Gaina Slipknotek mitiko motor zela ez ezatekela, tio, urrengo urtin hemen berriz beste bat palmako eta ezatek, ja, eske, holako pina dana, hola isi izatek. Eta esanian, tio, hau aproitxa imerdia, bestela igual, de repente, grupu disolbitzek eta ez diatik ikusten da, bueno. Bai, ez palmao baizik eta jun, ez, gero hain txeitzeko, baina, bai izan da ere talde bat, bajista bai hiltzala, ez, baina hor bere mobidakin eukizituzten ere Joe Jordisonekin bateria, ez, ere oso zaguna izan zala eta ere bateria mundun edo pixkat aldatu zona, edo, espektakulo aldetik eta ere goratzen nahi solo mitiko horrekin jartzen zala tarima goraka, ezaki zer, eta orduan zu esatezuna, ez dira igual talde oso potente, edozein momentutan ere eta zerbait, ez? Eta zen muzeon zan, zuzena, ez hain zen zuzenen? Personalmente ni pixke txasku hartu nian, baina txasku izanan baita ere, pues igual festival bat balago, festivaletan bakizu, azkenien ez ditu aktuazio honenak izaten. Eta hoxe, kistona izan nuen, baina irutu zitan beste grupo batzuk bai igual goitik honituela, ardun ezateek tio. Benetan, hau ikustatorien da. Baina ez, ondo honuan, baina igual zozekit espero nian. Baina, mitikoak, eta, tio, barrigo, eta kiston jendetzi ez zegoan, danak bultzaka, Resurrection Fest, olaxek. Baina hori, Nik pixkat irakurri nona, zu esan zuna, pixkat bai izan zen txasko general, gero irakurri nitu opinioatik eta jendea, pixkat igual jendea bai eraman zola txaskori. Ez dakit, askotan ere ez, hemen komentatzea, karo, Slipknotei iruditzen zaiala oso talde bat, oaintxe bertan igual gure da ekoa, ez? Oso makarra, oso zoroa, baina igual da daiek ere gerozta zarrago diela, berrogei urte eta, karo, lehen ite zituzten lokurak, igual ez diela, ez? Hombre, tirolina batzutan baz diegotako. Eta mas komedido, ez zela, ez? Orduan egia esan, alde hortatik igual, ez? Espero ezula zerbait gaztaroko movida sana edo, eta igual bada más profesional edo espektakuloa, baina mucho más komedido, esan duna, ez? Bai, eske, Slipknot beti izan dek, ez, azken finen, hombre, jendik behitu golaxe zautzeik, jendizetek, maskara gintzerekan loko horiek. Ez, azkenin, makarra totala dek, eta batez aziratan, ez, aziratan izan nuan, pues, bai kantuek, bai direktuek, bai danan, lokura. Hori bai, horretzakek, fakturielatza. Azkenien nik olako bizimodu bat emate baldimaek, bai estena jo gainen da, bai kanpuen, bai, ez diat ezango horren kontzu ikuntzik jani, baina grupa asko lasen disolbitzeitu. Hauen kasuen, hoxe, entreke bat hilindala, bestieke beste etzeiat azkenin izana, jendik ezatzeik jaleo izan ala, Joe Jordisonena. Batzuk ezatea barrenek azarreat izan ala, baina azkenin ate hauan gaixotasun bat eukiziala.
Jakintzak. Azkenin, olako grupo batek, olako gora berakin, hombre, galdu iteik. Musikien etzat, musikan aldaketa bate hondek, nire ustez. Nire ustez beti izan dugu nikue, bai lehenengo diskotien, hone arte. Beti sartu izan ditxabe gauza berriek, perkusioek, ez dituk gehiek antzematen baino hortzeudek, hombre. Bai deik niretzat, naizta pixke bajauta egon, beti disko honatatzea behen itzeat, beti hortzerek da, nire ustez baitarek, frontman batzakek, kantanti edekela, mundun, estilo hortan ondo nazaiekena kantatzea. Eta orduan Corey Taylor bat eukitzie kantante, disko danetan aseguratzeik, ahotzetan barritekela. Eta azkenin gaur egun ahotzetan barritze aldimaek, hor exituak egin, ez zebestik. Bai, egia da, Corey Taylor, kriston ahotsa dukela, ikusi du baita bere proiektu solitariotan, adibidez Stone Sour, ez? Hori da, lasai aguta hola, eta onda besteo, eta gero kriston grito botatze ditu Slipknoten, eta klabatze ditu, eta berez, hori bai dala komodin punto bat. Tesitura horrekin asko jolastu zuten, eta Slipknoten ere nik uste puntu hori mantzeola, ez? Rapetik bezala iten zonen, gero pedazo buia horiek, gero melodiak, eta bai, nik uste ere dela, ni ere oso fanboy izan nintzen, de hecho, hemendik eukiko botata, baino, kartera bat neuken Slipknoten. Nike bai, tio. Eta horatzen eta sataniko mobiak eta esaten, hostia, tio, mazurekin, osea, bai, hor, eta, claro, ez dakit igual atentzio baitu ziten, Joey Jordisonegatik ez, batez ere gaztaron eta hori, 12 urtekin edo, claro, zu jartzen zenun YouTube grosea, eta bateria jotzen nun, eta ikusten hori, eta hostia, Slipknot otro, eta lokura zan, ez? Hori, ikesateken beste solo mitiko hori, tio, ezken, ni txikitan igual buruz nekian. Buruz, soluen nola guan, eta ni hori solo hori zemata diskusioari. Katxonda aparte, igual bostona diskusioa nik solo hori. Osa, txikitan. Eta solo normal badala, baino, zeuken hori de bestia. Hori, ni horre beste movida dek, Joey Jordisonena, ez, beti izate, hombre, munduko nena dek, dankak lurrin, ez? Izendek, bat tipo bat, espektakulo eman dikena, jakin izen dikena, nik usteat gehiago destakatze bala behan kompozizioako zakean habilidadiatik letu jaten ez, eta bai ikustek nik uste Joey Jordison egote guanien, oetzokean nien, aldaketa musikaldetik arek hardcore gehiagoan, beste velozia eratzakean, gauzan normalak ez izkan egiten ez, azkenean, beti zere gitarran da baterietan pauta batzuk ez, beti ritmo normalak eta Joey Jordison destakatzean, toki batzutan solo batzuk sartzen, beste ritmo aldaketa batzuk, ez zituanak komunei ikusteko. Eta naiz eta teknikamente ere onauan, nire ustez ez tek munduko honetan sartuko, baina eskepeak zakean komposatzeko eratik, da baterik jotzeko eratik, azkenik uniko bihurtu diak, nire ustez horrek emantzeok nire ustez puntu bat. Otzaia, zuez esate zuen. Bai, nik uste zala ere Joey Jordison berak bateria bati ez, askotan bateriak eta atzen geratzen di, ez? Bueno, ez di igual oso ezagunak taldetan, eta gitarrak eta igual gehi hau, baino nik uste eta diez, hango epokan, igual Blink ez, eundalauro eta Trace eta dutala igual esponente handinetakoa, eta eramandola bateria ere beste nivel batea, Joey Jordison ere nik uste izan zala beste bat, ez? Bisibilidadea ematen ziotena edo importantzia, ez, talde barrun. Eta nik ere ezakitegia esan zuna, bakite hor eukizola gaixo edo gaixotasun bat, baina nik uste ere badazala movida internoa presentzia handia aukela, igual ere beste nivel batean emantzuna, ez. Lehenengo bi diskok ezakit lehenengo dian, edo Slipknot eta Iowa, behai edien tokiko, horiek bestialia da, eske disko horiek, oain dela 20 urte eta ere itzeiten, ez, asko aldatu dola. Oidek, eta nik haitzenian abitare ez, garaietan ez da egoin bezala kortik indaizkeke. Bai, baina ez egain oin bezala ordenadora gekiela eta pipan, arreglatzek kantuta ez. Hoi zerek tirada daten botata, kiston batetik sartuta, kiston diskazu eta ikizate gena, zakek sonido bat, latza, kiston asko transmititzekena, baina eskantzen batek ez dela
gaur egungo sonidoa, kalidade aldetik eta ikustek, pixket baju dala, ez? Baina eske, aldi hori, la hostia, tío, txaian nola esplikau. Ni usteat, hori Iowa eta lehenengo disko Slipknot ustea dela, bi disko hori dituk, marka Slipknot, izango, nire betzat. Eta gero hortik aurra, evoluzio bat izan daik, ez? Ross Robinsonekin, de hecho, grabatuta zutela, ez? Eduko horkak eta berriko Korn, Slipknot horre ontzala. Limp Bizkit, txekiat behar. Bai, porai, justo, Slipknot hor, nu metal hori igual bazan, baina pixka desbinkula hori gintzan bezala, ez? Ezan, batez ere oso estoa perkusioekin, ez? Nik lehenengo talde ikusi nuna, ostia, bi tipo hor perkusioekin hila hostia, ostia, hau ere inoz nunken ikusita. Bai, gaina, naizta emateikena, emateik ez tekela hitzen, baina hortzeudek eta perkusio gaitzik duk, eta horratik sortzeko gauza raro bat, ez? Aitzek eta jo samplik sartu da zerek atzetik, eta orduan, zerek mile sonido raro batzetik gen, eta ez etekena, ostia, hau, ze movida, baina zerek nahita sartuta, eta orduan ematezek beste jata, kiston diskue horla, pla, ez betiko oso eta kaballo irrei bat, dek, mile esperimentu sartuta tartetik gen, eta gaina danak musiko nahi tukela, eta orduan bai. Hor, etxe besteik, hor, diskue, onatarrik. Eta gero maskarana eta zu esan zuna, ez, nik uste izan zela Kiss another level, ez, bezala, ez, Kiss izan zan bere garaian, esto pixkat maskareki, bueno... Pionero, lako zezai. Bai, edo gero ere bat zeren kindaian, talde batzu bat ere, baina ia esan Slipknotek nik uste beste nivel bateara gantzola, ez, eta hasierako ere incertidumbre hori, zeintzu zien, jendeak ere aurpegia, ez, beti ematigu, ostia, ez dakit ez duna ezagutzen, bai, beti nahi zua zer dan, ez? Eta nik uste maskarikin eta lortu zutela, gero ja jakin izan da zeintzu dien, pero urte askotan zeintzu zien, inorrek ezekila, de hecho hori ere irakurri uste zala, behai hor uste Cleveland aldetik edo, eta uste diela herri bat, edo, nahiko raza blanca americana hauetakoa bastante estilo Trump, eta de hecho, bai, roi hortan, ez? Gente zaila. Lertzeo, bai. Eta bastante hori kristianok eta behaiei hori, sataniko, lo otro, ez dakitze, orduan, karo, igual nik uste, hori, asitzela pixkat, okultatzeko ere, ez jakiteko ere zeintzu komentzien, eta pixkat, esto horrekin asitzela pixkat, gero mila gauza ere, ez azkenen ere, ostia, mozorrotuta jotzea eta maskarekin eta ere, guai da, baina ere parte bat zala, hori, zala oso komunidade kristianoa eta bezala, eta karo, hori ez dezute, hori, dena metal, simbolo sataniko katope, orduan, karo, imaginago, herri nor kolgota, beha, zuen fuera. Ni entzega, baina olago personaje danak olago tokitatia, ni toki zailin bizi baldin baiz, diskuraten kontrako baldin maiz, olago personaji bat atzitu. Bai, hemen da mundu duzu. Bai, nekian da, jo. Eta oin, de hecho, baita ere, beste, ikezatekena ez, maskarina eta ez jakiteko zein dan, justu oin berri bat sartu dek, beste daten, zurluzi zagan, txan nola izan nahi gan. Tipo horrek perkusillo jotze zian baita ere, eta txegazen mobidatik, royalties, eta no seken, ez sekantoz, bota, movida bat ondek. Eta sartu da tipo bat, eta oin inok etzegi zein dan, berri zen movida igualea. Tortilla, mano, etxean nola ekan. Eta hori, eta berri zen movida igualintzerek, oin inok, ja danak zekidek más o menos zein dan, baina hori, ondek, holatxe bola bat sortu dek ez, notizita, notizite bai, prensan da hola, eta hasi daten inoketxek jala ezela, eta de hecho, indikan ez diabe esan, movidi hori azkenien txitsa pixket bat zeba, zantik, nahi guzti ez. Bai, baterioa hain da, Jay Weinberg, edolako bat. Bai, bere aita dala Bruce Springsteen bateria, de hecho, eta tipoa oso jazero bat da, eta ni Slipknotena flipatzitena oso metalero die, pero ezakit ikusi zuen Jim Roth uste dala. Bai. Jim Roth Fenderreko sponsorra dala, bai. Hori, eta pilo bidatea zitu, eta tipoa blues, jazz eta lako mobia jotzeitu, que flipai. Flipa, Bai. Eta, de hecho, ere ez dago Stone Sourren baita.
Bai, lehen osoan, ez? Eta oinez, usteat. Bai, bueno, pero tipoa ikustezu horti, dao bideo Bai, bat, eta kriston jotzola, begik bendauta bezala, eta ez dakize hostia, bastante Bai, iten ditu probak eta hola, Horia, jakiteko ze gitarra den, eta kriston makina. Bai, increíblea bideo, ni tipoa tapauta, eta a ver ze gitarra da, soñoa gatik, lo otro, bai, eta hori ikusten da ere, musikari... Kriston makina, Osa, musikari onak diela, osa, metala egiten dutela, baino, esan, gero... Oide, osa, nahi askotan grazilei dezik ez, nik txikitan da beti nintzen eskat presentazio Slipknotetik ez, beti, hola, mitiko. Zartzen itxan Wikipedia eta beti guan, lehenengo gitarra bezala, zeak eta punteu eta izkiana besti jartzean. Mike Thompson, uste da. Bai, Mike Thompson. Ta gero bestie, James Root. Beti ritmikue bezala hartzean. Gero aztea izola evoluzio ikusten da, jantzeok patatie, intrutexia, Mike horri, kiston eurratatezioak. Hombre, bestire makina dabe, kiston teknik izake eta makina dabe, baina azken melodikamente eta ikusitezioak azkenin, ez? Hori izan zeona, blueseo, dana dalako jotzen ibiltzek, melodiek punteotan melodiek sartzen jizko nahi ikan bezala, hori bai, beste makina gehiago grupo hortako, bexe, eta orduan, dana makina, esateat. Bai, koktel perfectoa ez, eta ni uste, Slipknot urte horietan, 2000 eta bat, ni post urte zein eusken, baina hori, Slipknot, Core, System of a Down, epoka guzti hori hor, zamartzan, gaina topen, nahet esan, la bomba, Incubus ere poraiz egiela, epoka hori, hortila ondoren ja, nik uste ez dala egon hain nola boom musikal bat bezala, epoka hori ni usteat, txandal metal leitzizogenak eta skater movida, bastante bateaz etoztean, mitiko beste playliste, Tony Hawk Pro Skater 2, ez? Eta hor zeintzerek, skaterrak eta metaleruek. Eta guan, epoka bat, musika azkarra, eta guan bat melodiku eta maz errezontzuteko, ez? Laguago, Milenko, Linda... Eta gero besti guan, Limp Bizkit, Slipknot, eta hoxe, baina danak, en plan, raperillo, skatero, txapelatzea, skate, hola, txandalakin, eta fuera. Epoka hori ban, tío, eta... La buena época, bai. De hecho, hain remake atea Tony Hawkena, Tony Hawken remake atea dute. Zezatek, zeinek. Bai. Tony Hawk Pro Skater bat, eta iraien remakea. Eta tema berri sartu dituzte, la hostia. Bai, Eta Foxen, nolaik. Bai, hori. Hori, Slipknoten hasi ezin dugu, eta ez dona ezagutzen, pues nik uste, oaintxe hori eskuritzea, igual, hasieran bestia altzaio izan, ez? Baina guztatzen zaiona pixka zurra eta jende gaztegoa edo esto, nik uste Slipknot dala talde bat, hori, markatuena 2000ko generazio jende guzti horri, eta impresionatzeizuna, ostia, hori, direkto zarrak eta ikusteko buzo txurikin zijotzenen eta lokura da, osea... Erpia bat bideo, bai, zuzenak eta ja hasi zela grabatzen festik eta baina hori, talde bat, kaike, behintzat hori, entzun eta ikusi merezi. Netflix laga, ez? Netflix laga. Hori da. Ja, tio, pixke pasatzen egila, ez? Serie eta mierda begin, ikusi jotueko. Oso Netflixeko talde ba, oso dokumental bat iteko talde ba, Hori egile baina, Baina... Mito barken. Vale. Ez tia bingo pelikulat blankeatzen, ez? Asuntu, ni beti izan hau Mans de Michael Jackson da morri bat ematezik Queen horrola dana blankeauta ikusti, ez? Ja, baitare, blankeamiento dala azkenen. Bai. Bueno, bain ja bigarren taldeak injungo, txue. Vale, beste miti bat egin zegea, Foo Fighters. Hombre. Beste talde mitiko bat. Hauek netzat momentuen, netzat dituk munduko grupo honena, zela, nik lagunez azatik zein egin munduko grupo honena, netzat Foo Fighters. Zatik musika askara barkatzea. Melodiek izto nahi du. Direktue, haber zein mejoratzea hori. Da gero zake... Ikusi duzu, direkto? Bai. Eta hor, anekdota zea kontatzeko.
Batxiller bilen selektia bukaenean, eta leheno gitarristi banak gilenekin, jungenitxan, Holanda, Pink Pop izeneko festivalea, Bai. ara jungenitxoan, Foo Fighters ikustea. Eta, interkambilu nuan lagun batekin, da haren etxingin lo, eta no seke. Ba, kaskagenian, Bilbotik, Bruselasea, abioie, han etxea zemat tren hartu benitxian, hango herrira juteko, no sé cuantos, Aier, eta interkambilu guk. Zente altzate, eta zente hau da. Ez, hola ditu zion da, eta Foo Fighters edo roka honriñen eroi bala, 2 metrotik da hanki puzkaziala. Eta lau kontzerto kanzelaituela eta bat guri eta. Nahi esan berdikik, gu Euskal Herritik jungaituk, ez? Eta tren mierda natragaitxi hau, kizta un viaje kaka? Aiak, txalelo komentaio bai, sin más, Foo Fighters kanzelaek, eta bueno, zein goia, pues? Ba, hola ese, tío. Lehenengo oportunidade hori ban, da erakienian arakuti, eta hoxe, bai, etxe besteiki. Eta nada, kanzelao, ez? Bai, eta kanzelao, eta diru bueltau, ez, festival batuan, da, baina bai, han Pharrell Williams, eta todo bien. Eta... Sam Smith, da, bai, oso ondo, baina... Bueno, oso festimitikoa da, Pinpok oso festimitikoa, pehargamen bideoa da hor kontzertu mitikoa 91koa edo... Bai, oso festimitikoa, eta pilla esto, baina, bai, claro, zuzoaz ere esto, eta justo una putada de la hostia. Bueno, pintzat festimontzea, ez? Bai, gero baita ere raiza ainzta zerean, da, bueno. Ondo, baina... Ba, claro, y después viaje mierda hori lehengo esateaz, bajón pizka sartzea, ez? Ja, nire horatzen hau, eske fanatiko handi nagoan, besti egile nuan, eta, bueno, egilen akordatzen hau, trenetiken bestin etxea, zerean 22 minutu hitz bat etzean esan. Ja, hola, tipuk aitortez ikurrengo urin, tio, eske ni viaje hortan, malku amenakean, da enian innear, ze bestela ja penima honean, baina, hola eta guat, eske izan nuan la hostia, ba, egun hori izana entierrue, baina gero ja urrengo urin, ba, ondo, tio. Bueno. Eta gero noiz ikusi zen... Eta gero Matkulen ikusienian hori dek. Matkulen, beste Green Day, Rancid, Foo Fighters, eta, bueno, ba, Foo Fighters i Madrida, etortzeituk juteitu Holanda, pues, ba, Madrida eskaituko, pues, bai. Eta, eurre, ona. Kiston direktu, 2 ordu eta erdi, barri. Oste, 2 ordu eta erdi, Bai, Festin, beti, hombre, eske behar elegitzea esan, kondizio goi izan, ditu ginen guztia. Dave Grohl kabroia guztia zaio jotzea. Ni uste, asko kritika izan da, gero hain mainstream dude, baina eta tipo bat, de hecho, dakila reinventatzen eta underground mundun eta beti oso presente ondana, eta esatute ere ezagin noan Los Angelesen bizidan edo, baina bai toki kontzertu askota juten dala, de hecho ikusi dut argazkin bat edo daola kontzertu totxo bat ikusten, eta Dave Grohl daola, eta jende arten bezala, osea... Bai. Da tipo bat, hori, molatzeiola asuntoa, eta, karo, gero ere, ezagit norbait ezan ezagutzen hau dintzegona, bueno, Dave Grohl Nirvanako bateria zan, osea, naitesan... Bai. Ni bestia degela, bai dek tipo fantasma bat, ez? Hori eske ezin dugu gaudi. Fantasma batek, baina, bueno, oza, irabazi da, esan nahiat, makina badeki. Aparte guztaik ezagela behan buru erakusti eta historiak eta pixket igual etiketa laizke, ez? Pixke paiazu dala, eta, bueno, bale, baina eske makina batek, eta dek, ba, hoxe, nola, ezin, nuan, tio. Beste sala mitiko hortan, nola, homenajeat bezala intziabean, zintzitio, nola, tio. Total, ba, honena juntaituan más o menos, ba, tema egiteko, Corey Taylor, Dave Grohl, azkenin mitiko batzu ditu. Eta Dave Grohl bat, ba, hombre, baita Queens of Stone Ageen bateristi izan, noan? Hori da. Nahiat, eske, todo lo que toca, ba, txaiatze, baina magia iteik, eta ari izte kasualidadea. Orduan,
Ni usteat bai dekela payasu eta horiana, baina eske makina batek. Más que payaso ez, igual pixa boka txankla, ez? Nahi askotan, igual, batzutan ez, igual itzeitezula, eta tipua da, hori ez, kanpetxan bezala, eta igual esateo, eta toman por saco, ez? Eta igual itzeito batzutan más de lo debido, eta... Claro, eta... Claro, gero ere beak dauken reputazioekin, pues ateo, bueno, eta nahiz esan bai azute, ez? Ni urban, ez gain Foo Fightersen, ikuizo, claro, orduan ere, ego hori pixkat, dokumentala ikusita ukezue, Netflixen zegoen lehen usteet. Ni parte, oso bai. mitikoa. Ez que ni ez nahi. Ni asko ikusitzea tola bideo lau eta asko igual bai. Dago bat, hori, lehenengo diskoa juteanen, Itola taldea, karo, taldea superbanda, zela, bajista Sunny Day Real Estate, gero Taylor ere bateria jotzen zuen Alanis Morissettekin, eta tipoa pira guintzan de prolekin juteko jotzea, Alanis Morissette hori nahiko ezaguna mentzan estatu batutan, tipoa pira guintzan. Lehenengo diskon, bateria bat ezela hartu zola, eta ez zola grabatu edo horia, eta gau baten beha juntzan, eta beha grabatu zinen pista guzti, eta zantzion, bueno, aia gozeto, baino... Aio, hori da. Ez, autoritario ezak idezena, baino bai bere... Bai, ez da bien zer mitiko, ez da bien zituki, zara jati, beti hola sekutituki. Amerika, eta hoxe, hola txituk. Hori saltze zedek eta hori barneratzea be, hola hotxe bat, hoxe, amerikano bat. Hortxe, arpei ematen amute, baina eurre. Ne gaina, esan behar de gaza de problema, dala, notatzen zaio, bateri jolea dala eta gitarra jolea dala, porque bere riffak die oso berezik, die como... No, daukate puntu bat de tuntun-kat, que marca de la batería. Hori esan barnon. Da tipoa jotzola gitarra, baina notatza bateria ala estiloagatik edo... Aldaketengatik. Oso bateria, riffos bateria jajolek diela bezala. Bai, antzematek, teknikamente oso kantu kurrau egituk. Eta ni usteat hor disko bat zegoela, joen izenain paketea gana, Something from Nothing da horiek, txea disko dizenak, Sony, total, disko hortan indien disko tekniko nahi zen de, baina eske nahi asko guztazik, ze kantu bakoitzek ikustek, ordu pilu zerekela sartuta, eta tanak nola, teknikamente oso nahi tukan, ez de grupo bat horretik destakaekelako, ze melodi oso nakin ditxabe eta mile gauza. Baina ezke teknikamente beti sartu izatzizkoek gauzak, flipaitekena, eta, hombre, zuek esan egena, ez? Azkenien gitarran notatze zeok, baterien zen hori, eta ritmikamente oso gauza guapu, paroi honak iteitxabe, eta, dek, ondo hori, ontsentean hau, ontsen bantza bedik, buru igueltak, eta jo egile dek, oso mentalidade bateristi ezak ezartuta behar gitarra. Ez que ez dakit soundtrack-i olako zazte ikusi nion, ite hula desglose bat abestina, eta Foo Fightersen abesti bat desglosa bintzon, eta esan zon, ez que hau emateo, kristo melodikoa, eta jende gustatzen zaio hori, politxea dalako, ez que atzetik zogarrezko kurroa duke, eta ez da, hori ez da hainbeste apreziatzen. Bueno, frikik bai, baina... Bueno, gero ere bea ez, karo, egin zola kanbioa bateriatik, ez? Karo. Nirvanako talde baten bezala, eta nik uste gero ere hori atek irekizizkeola. Baina, bueno, hasieran ere proiektun supongo ikasi inorrez, zola kasu ingo. Gero ya, bueno, beak ere ja Nirvanakin ja ezagutzen zituen, digamos, negozioko mobia guzti haue, eta kukoenekin eta batez ere gehiago, eta supongo bak izeate jo beharko zituen. Baina ez, bateria batetik, superbanda batetik ez Nirvana izan dana, eta hori, ontzala azkenen 6 urte esketziak gehiago. Azkenen 6 urte die. Azkenian hori esan degena ez, beak ja izen bat bazakean, ja, horrek azkenin niri marketing puntu bat ematik, ez? Azkenin, hostia, dik rol egin dik grupo berri bat, a ber, ja, ni zer natxok. Lehenengo kontzertuin ja sala bat egon goguan, bueno, jendik kolie. A ber, zeiten don, hori da. Hori da, eta gero hori, azkenen nik usteet, bigarren disko hemen apuntu dut, izen guztik tio, dala mitiko disko urdina, daukena, esto... Bai. Brutala. Eske hori ja, 98koa, nik pentsatzen 2000 esto bazala, pero eske hori da, bai, lehenengo diskoa hola da. Baina eske sonatzeik... Everlong, Monkey Bridge, hori da, temazo. tema supermitiko, Neretzat,
disko guapo naeki, azkenin. Everlong kantue aitzek mila aldiz da ezatek ezkego naek, baina zeatiken aitzek mila aldiz da alare gustatzen zaizizak ze. Etzazkek matiz bat bi kantu osuek, kiston kurruzaek atzetiken, kiston teknikuek, danazakek, dana, eta orduan, holako kantua tegin nazkatzi zaileek. Eta holako gutxi zerek, baina hortako orduk zerek atzien, akizton kurro zarrazeok eta askotan hori antzen batek, ez? Nede ustez, hola Foo Fightersen kantuetan, melodikamente erreza ezartzeko, baina gero gaina atzetiken kiston kurrue, teknikue, ez aiz nazkatzen, txegiat. Nik gaina uste dela, nahi zuen hau justo lehen gauzatzuk eta puntatzen, fijau naiz ez, direkto batzutan eta baino, gia esan da, nik uste dela, azkeneko taldea hola, banda estadio deitze zaiona, ez, edo darela Rudos, Oasis eta bere garaian, ez, como gira estadiotan, alo bestia, Kiss, eta gia esan talde horiek ja pixkat, oraindik segitze dutela, baino pixkat erreleo hartu hola, eta oraingo generazioko nik uste ja ez dakit azkenetako izango, igual Arctic Monkeys, altza joain gertura, hau ez, bestialia horieta, baino, jode, esto, Foo Fighters Wembleyeko zuzenekoa, Wembley, osea, increíble, esan. Ni usteat, jota zailoekela, ez, baitare estadio movida hori, eta jende gutxillo permitiula izkek, eta baitare lehena zetetena, ez, Foo Fighters Amerikana daek, baitare, eta guztaitezuek, ondira eta ez, baina ezke azkenin beteite itxa ez da dilu esan nahiat. Dana soldautiko, momentu hontan. Eta, de hecho, gaina, eukinean behan garen lagun bat eginez diskusioa, eta igaztea izpentsatzen da, Foo Fightersek moitzekan dinerala increíble izan legeke. Osa, estadio bat, entradakin gehi, mertxanin zaldula ezkekena gehi. Azkenian olago, Foo Fighters da olako grupo batzu dituk, ik fanak, baina benetan fanak diru gastatzen dituk, mertxanetan, zer txorradatan, ez dek Justin Bieber o naeken danak. Oie, eta mertxan propioa, nahi dimabe estadioa betekoia, baina ezke, etzakebek olako karisma, bai, oidek. Eta fiel seguidore bezala, ez? Azken, Justin Bieber, elentzana ere, bueno, tipo Backstreet Boys, talako taldek, azken diepoka batzu, gero jendea ja egiten danen zarrago eta bezala, ba, ja askotan, como kendu iten du, ez? Esate, nik hau ez dena, ez, fuera. Baina Foo Fighters bai da, izan daike generazional, eta jende, eta zugutengo esa kontzertu bat, eta berroitan urteko tipo bat, oitan urteko tipo bat, eta 12 urteko tipo bat, igual, bere aitakin o bere arreba nahiakin. Hori da, atzetiken. Karo. Horre, nahi desan, hori da azkenen ere mainstream, baino, karo, mainstream ondo. Hori. Ez que, zoze, ez zaiatik, posizio magikoak, azkenean dek mainstream, baina ez dek simplire. Orduan, ez zaiat, dek, bat ez deken anteatzen, baina rehabilitazioak, baina gero musiko danak baloratzea, ez? Musika hori, orduan, ba, hoxek, masak moitzeitxik da, ez zekiat, ba, ze grupo momentu ontan hainbeste jende moitzeikena. Hori, nik hori pentsau dut, nik eta azkenetako aldala izan, igual Arctic Monkeys pentsau dut, bestiaria eta nahi oaingo generaziokotik, edo The Killers igual pixka, baina hortik ja ez da bat ja, nivel hori eta... Guns N' Roses bat, bale, osondo, ez da ditu betetzei. Baina eska egaitu bitzaiten ja Guns N' Roses atigen, eta behan garaiko gukeraek. Hori, Kiss, U2, Oidek, eta... Honat esan, gaur egungo artistak, ez lehengo artistak edo estadio ACC, Metallica, hombre, oie, git, estadio beta dituztela. Oidek, eta... Chili Peppers, baina honat esan, pila taldeare, baina ja, azkeneko 20 urtetako taldek, edo ja, referentzia... Ja. Baitze, nik usteat aldizokela leheno promozionatzeuana, ez, musika estilo hori gehiago promozionatzeuan, jende gehiago nahiatzeuan, radioun gehiago aitzeuan. Gaur egun ez tekaini erreza olako musika batekin hainbeste jende nahiatzik. Nik usteat hortzokela aldi, ez? Azkenien, ba, leheno olako musika bati ematezan reperkusioe, gehiago aitzeuan, estilo hori. Gaur egun roka, eske, Foo Fighters roka, bueno, mile estilo abarkatzetxik, baina olako musika bat hainbeste aiatziet, hainbeste reperkusio gabe, ze, gaztean Foo Fighters, bueno, akordatzen hau jartzezia dela, baina, ez da,
ez dala Dua Lipa o Justin Bieber o jartzitxaben bezala. Ta hori, nire ustez horretik flipanti, ez? Olako musika nola aiatzean nahi beste. Igual ere beste generazio batzu eta gu ezelako friki, baina, bueno, gero gu ja egin ditugun elkarrizkatiekin, ere batzuk, osea, gena eta esan, azkenen ere nik beti esatete, reggaetoia, oain, igual pixkat trap gehiago junda, eta, bueno, nik ere beti, ez daite estilo gaskuste, trap batzuk, dago trap horror, eta, bueno, tiratze itena hola batzuk pixka jarkorrago eta diena, eta bastante guapo arena, baina ez da estilo bat ere tiratze itena, eta reggaetoia ere. Baina nik beti artista horietan ikustetena da, ostia, zurron kontzertu baten bizi zezuna, ez dakit aldezen bizi, ez? Tipo bat, hain ere espektakulo batekin, ez? Dantza, baina, ostia, zuko esan zezuna, ikuste dituzu hor talde bat, potente, 5 pertsona, tope, ostia, ez da berdina, ez? Beste sonoridadea. Eta hori kontatzea besti da, tipo indignain, ozak, nola, eze. Mitikuek, Nere dita, Osea, nire mila aurren reggaetoi kantante bat, ikuste, baino, kiston espektakulo alda izan, Baina, hostia, ni jo Foo Fighters ikustea, eta ateatza pro, eta ite eta jasetzu, buah. Osea, zareia bihotzakin en plan hor, Bai. Sentimentu eta viventzia aldetik baita ere, baina, bueno, hori gustos, hori azgea sartu berria tema hori. Igual sartzea dituk eta Ulertzeo eta hitz egin dezakego, porque uste reggaetoneroak ez dutela bitxuko bideoa, basike. ¿Qué pasa, reggaetonero? Nomar, zurrego taldea. Zumarra urretxu aldi, nien zauteratxo, goba nomen dago, Bai. Osea, que, bueno, hori, Foo Fighters ja ezak hau alden nesan. Osea, ez dauna ere zautzen, bueno, eta Dave Grohl errezago da entzuteko, Slipknot baino. Bai, eta gero dauke hori, Foo Fighters, Queens of Stone Age ere behantzala, Nirvana, osea, norbaitek edo gazten bateko entzuten hori mago, pues hauken hundik hasi, que tiene telita entzuteko, osea. Bai, hortzen disko, ilusa xamaraza, aitzia. Netflix gutxillo, berriz dudea, Netflix gutxillo, gauza natura ikusten hasi gaituta, ez elite eta mierda egitea. Eta. Vale, Txubel, baia azkeneko taldea, ja. Vale, azkena, vale. Hau, igual, gehiena markazik nahi, etxekudek, lehen guzu eukiat, ezinan, adek, grupo azpeitiarraek, baitare, naiztan lehen guzu Zumaiarra izan. Baina, txikitatik, lehen guzu disku pasatzeik eta ze haitu berde pausia, eta egurre, eta ni musika horrek, nik ze, lehenko gozedi zinean, haitutak ikeat, mila aldizko bigoiat, eta gainea, bastante reperkusio izan behan garaien, gaztean hardcore melodiku jartzeuan garaietan, ostia, eharra, eta bai, horiz, izan den, bai, gehiena markazigena, eta horret, igual en gran parte horretik gene aitzeiat baitare, bastante musika, bueno, lehen esan dira baitare, skaterra, o hardcore melodikue, o bai. Eta hoxe, zaila zuek ezautzu zenuen, mitikuek, bai, kantuatzen mitiku zazkek, eta bai, txosnatan ondigen sonatzen segitzek, eta baina bai, tio. Bai, ezautze dugu, hemen dik agurrak oiani, baita, berarekin grabau genula. Eta orduan hortikan gehien bat, bueno, nik hortikan ezautze asko, baina bai, leheno tabernetan eta hola, egunen baten bai, mitiko abestia eta esatzu hostia hau ez nekin zala, baina... Hori da. Gero mendi ere, bainat, eta sukarrak eta iten zituzera artxo batzuk eta beti esaten ziten, eta bai, nik egia esan, epoka hortakoa izango, ez? Txubel, hor 2000 eta piko edo... Bai, 2006 izan egin, zaila, eta bolagun bat, Eta bai egitek, ontsa ditu behat. Hombre, garbize behintzat nik gaztin itxoala, zeakoratzen hau kontziertu ematen zaina zilotan, da ni palmera txokolati jaten juten itxoala. Osea, bai egitek, 2006 lehena. Bai, osea, bai, gela dela dugu hori, Ja, kasi, bai. Izartzen egaituk, ez faila. Bai. Nik uste, ez, ontzala ere hemen ere movimentua, ez, hori igual beti hemen ere nola pixka berandu biztean, ez, hori, pixka metal, skate, lo otro,
hori esan duna pixkator Slipknotetan, nik uste bala, nik euskeraz lehenengo taldetakoa ezagutzetena, hola, tipo zu esan zuna, hardcore punk melodikoa, edo bai, gehiago ere, oain ja asko ze gehiago da, stoner estilo eta eritzen guna zu Trin Foxen taula, baina estilo hardcore melodiko hortan. Hombre, historiamente beti gehiago izan dek, ez, punk rock, punk, tipoa, baina honitua, behaiekin akoratzen hau jotzezia behan peña horrekin da, hombre, hardcore punk rock izan dek, baina bai uan adiez hardcore, hombre, bai hardcoreta tipoa, ez, hardcoreta deitzeze baita, eta zera, ezautze zuen hardcore grupue, hori beste gomendioa, eta jala gazia behan, baina usteak, Gernikako batzu bituan, da ezinan egin konzilitzezia behan askotan, kontziertotan, da pixket ilun hauan, ez zuan hain melodikue, baina bai, bazerean, Mantiza beste bat, baita ere, behaekin jotzeziana, eta bai. Baina, zuk esan dezuen bezala, betiko grupo selekta horiek, ez? Azkenien, gutxi batzuk, esan bai. Eta geroa igual gehiago azaldu bituela, igual bai. Baina ez tegizan Euskal Herri oso, ez? Hardcore melodiko aldetiken, skater tipoa, oin igual Adrenalize, betxekiat, ez hortan sartu, saku hortan sartu, baina bai. Hombre. Bai, inglesez da, ez? Oain lehenko programen eta ere hitz egin genuen, ez? Igual oain bai ezakitu hain metalcore mundua, stoner mundua, ez dakit ere boom bat bezala mandon, ez? Eta piskat. Baina igual ere euskera ez da pila talde honoiela, eta azken ni ere detenak imposila ezagutzea. Gipuztuko zonatik eta kasiena ezagutzitu, baina gero Bizkaia aldea, Araba eta imposila. Baina bai igual nik ikusietela arrezukin eta estilo horietan bezala goraka bat. Ez dakik gero ere talde asko ere inglesez da esten dutela. Bai. Alda izan, gaur egun ere globalizazioakin eta ere, inglesez, jende animatzen da eta distribuitu eta, ez dakit. Bai, egileek, modak beste, adibidez, Meltdown da... Bai, dolako talde. Oidek, modak gehiago hortiken junditu, hardcore melodikoti baino, ez? Estados Uniosen bastante haitze ban, hardcore melodikue, oinan bajautezok egileek, baina, hombre, oin dikene hortzeok, eta amene egileek kontziertotata jendik bultzatzek, jendik haitzeik, baina inain beste ez egiten. Hori, eta ezina, musika horrekin, bastante zabalduan, hombre, bauan, nahiko entzunerreza ez, mainstream pixki bazakean, da, eta radiondare jarri zian, baina, hombre, esoan hain komertziala bai, baina ez hain beste. Eta bastante raru dekolako grupo bat hainbeste reperkusio eukitzi. Reperkusio. Komertziala nik esate beti hemendik ere... A ber. Pragauetan sartzen, ez. Azken nik esate, ez, Green Day eta askotan esate zaiena, ez, eta behin entzunio NoFX-eko bajista, Fat Mike edo dana, ez. Komertziala azkelen dana zerbait inposatzei zuten, zuk zerbait ite malimazu eta norbaiti gustatzen malimazaio, ez kulpare haukezu, ez? Zuk ere askotan ez dakizu, azkenen ere zukitezu gustatzen zaizuna eta jende gustatzen zaio, Green Day duki. Urte bat lehen hau gandu hain zeren giratzen, 18 urteekin hamburguesa jaten $1 batea hemen euro bat esan, Ekurra dutela, ez? Eske nik askotan punto mainstream hori edo publiko guztitazu esatezuna, baina nik beti hori esate komerzial da zerbait, da ona prestauta eta batez ere bentatako edo gero da besta nik beti esateet, puedes escuchar edo oaldala errezagoa izan edo ez. Nik beti bintzat diferentzia hori baite. Zaskotan tatxatzea, baina... Nere zeadek, nere diferentzikidek, bat de komertziala, en plan, entzurre deitze izaten bezala, entzunerreza, hombre, pop hortiz etorrek ez, de popular, hombre. Bai, hori, ja. Eta besti deitze zaila radiokrimena, ez? Azkenien, hiri inpozatzearen kantue, hori, sentitzea arte, amendiken saludak gazteai, baina, gazteak radiokrimena iteik, eta eukitzeitxik hogei kantu bueltaka, eta, hombre, efectivamente, igna badimak ez tekaitzen radio hori, baina ezke nola hoala aia ingoza kantu bat. Edo zein tolbitan jartzea behar, eta jendik ezateikenin, bai, nahi gatibu gustatzezat, hombre, zeuru altzaude zuri gatibu gustatzez zaizula. Igual ez, zuri inpozain izu, Orduan, nik
Horratik ezatea, ez? Osea, ni komertziala ez diat, askotan hori euk ezatekena, ez? Komertziala gauza txar bat bezala hartzeko, nire nauk oso aldeku, ze adibidez, Green Day bat entzun errezaek, eta ni komertziala ezatik bazakeat, baina nire egina osatzeo, ni Green Day bastante gustatzen, eta ni ondia hitzeiat, eta baina, bai, egileekin posatze hori eta, hostia, hori tema politiatek, horregin asko gustatzen. Baina, bai. Bueno, baintxe pixkaterena zubitzen Hortin Foxekin lehen urten ibiltzin jatela gazte maketan, eta pixka sartuko gana limatzu. Sartuko gara. Salseo, igual hau. Egarren parte egingo du. Ez, baina, egia esan ere ez dakit, zu esan zuna, ez, gaur egun ere olako talde bat, gaztean ere ez dakit jarriko zuen, ez? Egiten. Hori igual ez jaintzak zaize jotzen zeuga, baina nik usteat ez. Zuntzei, gauzak aldain ditu eta ez diat uste. Baina, bueno, behaiek joniak horatzen hau, ez? Ikastolan atxoan nien, eta esateziaean, bai, guk, leno, Euskaldun kantuek eguneko 50 jartze genitun, da beste eguneko 50 internazionalak. Eta hori ingenunin, beste nola, tipo DJ hori, tio. Horiek. Funuan betio txarrita botatzen, da, bai, guk, eguneko 50 jartzen dien euskera, enpikado juntzien entzuliek eta nozeke, eta azken irakizala eguneko 5 jartzi euskeraz. Akoratzen hau komentai horrekin, eta ordundek, hombre, bai, 40 principalesekin aldera una lima eso, bueno, oso ondo, baina bestela, ze zentzu zaik, euskal kulturi bultzatzen, eta gero bestidek baita ere eguneko 5 euskeraz, baina zotaka gailurrek. Hori da beste zutai. Baina, bueno, ezinen konsegu zian, horre hotie, eta izango guan baita ere eguneko 50 jartzeguan, karai egiten tokako guan. Bai, tio, niretzat kizpena izan daik, grupo horik, ze behaiek lagundu zibek, baita ere musika mundun sartzen. Behaiekin gazte tokazitean, hirugarren diskua eta zea behanin, ni itxan batxiller bat, o lagon bat, eta banakean grupo bat, baina behaiek invitazitean, laguntza bat eskazitea behan, behai bateristi guana, oianek alaba bat eukizian, eta ni juten itxoan, como, no sé, segorri pipa o tipo horta. Bai. Itxan, laguntzen itxoan, baterile jarri, inarraki, no seke, prueba egiten itxian, eta azkenien jende horri ezautzek, histori ezautzek. Entzegi bat, gazte harrapazitan da, holako esperientzien gauza ikaste ditu, eta, behaiek, naizta entzun, kantu danak buruz jaingo itxeat, baina aparte tokazik baitaren behaiekin lanin egotie, lokalare behaiek lagaziguek, mila histori. Orduan, oso gertuko tokazitek eta gehiena markazioena niretzat ezinan izendek. Eta musikalmente ere, gauzten utzezik, eta hoien laureke makina atzu ditu. Eta hasi bateristik izton teknik izakek, egurre, mitiko skater, tupa, hori bateile jotzea basegiek ez dala erreza, tupa, hortako teknika asko kiberdek. Eta gero baita ere, kompozizio aldetik gene kantuko zondo zer egin da, ahotsare kiston piku ezakek, dana nik ustegiat ez, eta posten hauz lortu ziaean produktu hon bat, jende natula eta hor goien egotie, temporada luzea bat ez da, hola horrupuek oin jak gaur egun zailedek, horrola ikusti. Hori, apintzat hori, bizitako hori eta epoka hori, aprobetxau eta gaur egun ja gerozta zaila olako taldek eta teatzea, edo ere zirkuitoa, ez? Hori ere pixkat ere gaztetxek eta pixkat ere ez dakide kliben, lehen nik ez ezagutzen, 24 urte dauzket, baina, beste movimentu bat bezala zehola, ez? Ez dakite, hau movimentua, baina ez dakite ere beste jende gerturatzen den kontzertuta. Nire esperientziatik esatet, hemen, gaztetxen eta izan den kontzertuk, Zarraparraz ere kolektiboa hori da. Eta nire esperientziatik hori, baina, beti berdina bezala garela, eta hori, kontzertu konkretu eta puntualetan gerturatzen dira, hori, hemen urretxuko jaiak eta holako gauzatan ezela, baina
Baik esan dekena. Kontzertu kantolau bai, baina publiko faltarik. Beti izan deke Euskaldunek eta gauzak eta antolatzeko eta oso lantzauek, ez? Baina hori, igual leheno jute ban bezala jendi, oin erdile baina gutxi jo jungo ikustea, orduan. Kontzertu batek janin berdi baita ere, eta gaur egun danosekia, grupo hiletanak dirue palmatzen nahi, orduan. Hobi gareztileek. Bai. Asko kurratzek, eta gaina diru galtzek, baina, bueno. Bai. Bueno, ointxe harira de puta madre, ya. Bai, hori da. Rosi joan. Hori, justo esan ezuna, ez, justo hobia, lo otro, zu hori, Trini Foxe materia jotzen iritzitza, hori, pixat esplikau, nola pia dezuen, gitizko herriate zuela, pixkat hori esplikau peña, hori, nola ikusi zuen, o nola eman dizuen baita. Bai, martxuan atea genean dizkue, martxoa amaika, hola gombat. Eta, martxoak amairu amalau, genean, presentazioa. Gutarrilan hemen itxean einautekin, einau gaztaina, zeakin, zestun grabatzen. Eta hori, nazi genen itxuan, ja lehenengo single atea genean, eta hori, ostirela tokauan, presentazioa ematie, askuetiko matatzen. Ta, bueno, bai, epoka hortan, bisketa hitze bala, koronak dizez etorre alatatzekia eta alagoa den asteazkena alauan, da, ja, zituan, klasik eta suspendi dituan, da, Gasteizen, da, ostegunien ja, eventuek, zituan, kanzelatzen zituan. Tamela, bai. Ardun, justu pila zikoan, diskua atea, eta hurrengo bi egunea inbergenean presentazioa, suspendi non. Orduan, guretzak hori dek, kiston puta die. Azkenien, atzetiken, denbora asko tardaeken gauz badek, grabatzen, dirue, azkenien, grabazio pagain berdek, mertxanare dana indagakenean da hori asko pagardek, baita ere, diskuek iti ere bai, disko fizikuek, orduan, ze suposatziuk, kiston inbertzio zoala atzetik egin da, eta pentsatze genean rekuperatzea, kontzerto jakin batzuetatik, ze bost bat, bost sei bat lotuta azkenean. De hecho, baita ere, Katalunia aldetik enda junbar genean, zezantutan 2 bat bolo ematea, da pentsatze genean, rekuperatzen juten jungo nintxoala, baita errezasunak gitxau, ze lehen esan dira zela, gaztean, maketa lehiaketan, zarileuki genean, da, horrek lagundu ziur, baina, pasaban parte bat oindiken rekuperatzeko zakeaguna, eta, jendiek ikusiko ikomo putada bezala ez, ezin izan diaulako zabaldu gure musiki, baina jendik ez digena ikusten baita ere ekonomikamente ere, jokatzen nahi dituela ez. Eozein grupo, baita ere agoratzen, lier bat aiban, goraka baita, eta ere, putada onda, justu baituan, bihaien topien zerean. Markuseko izan zegoen. Horiek. Izan zegoen. Ez liar zala, hori, grises kobra talde bat bezala, igual, juten dana bat, martxoak bat, igual, abendua juten zela, baina lier astensio horrekin zijola eta, pixkat ere, moztezula, hori da. De pleno. Eta gure esperantza egituan diskonekin, pentsatzen egin, disko hona eta hau, eta, esperantza azkenean, ez, pixket, eta zabaltzeko gaur egun, modu honena kontzertu ematiek, ez, eta hori guan gure asmue, kontzertu asko eman, baina ikuste zutokan. Eta hoxe, nehar gutxi jengo jau, eta bain parrein garria, baina. Ez ere... Nahiat baita ere jendi ikusti, ez tala bakarri, putadie, joetio, hola, ja, baina atzetik entzeokena dek, denborie, eta pasta, tope, eta... Hori, azkenen, guk, hemen, profesional batzu pasaidien Lander Belako, Marcos eta ere bidera, baina bestela oso amaterra izan daena, baina egia esan azkenen, amaterrak izateak, que no deja eser. Hostia, atzetik dago lan guztia, askotan da, suspenditu induzute, baina, zu lan haukezu, ja, baina, hostia, indeten lan guztia, neuken ilusio guztia, hori da. Movida guztia, osea, nahet esan zu, da dena botatzen, hobia da, baina, behintzat ere, ez da hobia, hostia, baina dirua errekuperau, hombre, dirua errekuperau,
Behintzat saiatzen jarraitzeko egiten, ez? Ze ez izateko hau behintzat, vamos, bankarrota bat, eta dirua, baizik eta estabilizau eta gauzak jarraitzen diko, mertxana, abesti berrik, estudio begotajun ere, azkenen estudiela, edo zer gauza, edo zeinek, bioklip baten ez zula gaztau, edo zer gauza. Dena gaztu dira, orduan, karo, kontzertuta eta esto, hori esango benun ingreso fuente bakarra. Orduan, hori askotan jendea esatu, amaterra bai, baina atzetik ere lan, profesional talde bat bezala, lana eta diskoa berdina lana. Daun lana berdina profesionalan edo amaterretan. Bai, ezke nik ustea Euskal Herrien nola hainbeste grupo ditu. Hainbeste grupo on, jendi ja normaltzatzak egartuta, ez? Ijutea beste toki batea Espainien da, hainbeste grupo etxerek, hainbeste grupo on etxerek. Hombre, amendakek aukerie baitare ez, azkenin gaztetxe movida hori. Baizo goitura bat ez, festadan eta kontzertu jartzeko, eta bueno, azkenien musikuntzate aukerak itezeo, gordun gehiago animatze jendie baitare musika itzea, eta hori dana. Baina nola jendi ohituta zeukan ikustea, hombre, bai, hobi badek, baina jendi gehiago ikusteik pasatiempos, da, bai, en plan, ekipo baten futboli jogatzi bezala. Etzaean nahi ez darezea iti, ez, horrekek dedikazio izakek, eta, bueno, pagaberkoek, polioportibu, eta to. Baina, a ber, lan handik errekiditzeik, baitare askotan, ezke ja beste gauza legala izartzaiz papeleo azken berituk, grupo batek, enpresaz bezala zeiteik, zipei berdek, eta bankoko kontu, total, elkartea sortu berdek, jendik ikustez ditxikenak, ez? Azkenin ez dala festata jun, kontzerta jota, gero, juerri bota eta etxea. Atztigen lan bazeo, eta... Batzuk bai, eta hola ikusteutenak, totalmente eta puta madre, baino disko nahi duzena grabau, gauzak eta hin... Bai, horretik gaina. Bai, gaina, baita ezautzet kasu bat, esatezala, ez diate uste jotzen, eta nabil kanpon, igual, uda osoa, eta kontzertua da iraien, ez? Eta ez diate uste jotzen ni kontzertu egunen banao, ja, klaro, baina kontzertua da premio bat, ez? Azkenen, da, kriston lan daukez batzetik, kriston ez pausuk eman behar dituzu, pixkanak egon behar zera, eta gero kontzertua bai dala premioa. Ez azkenen, nire uste. Bai, giretzat orgulloa, ez, hola. Momentua ezaten nahi, ostia, ontako hain honik urratzen. Hori da. Eta kontzertu kentzea aldi mazizkibe, bai, gehatzea ez. Eta nola ikustezu, gero, iten duen beste galdera, nola ikustezu estena edo nola aldezu, nola aldezu eta guztion, porque, claro, nahet esan, claro, disko askoatea die, gero haber nola representatzen dezen berriro disko hori, atea eta dao ja bete batzutatik, baina berriro, abesti berri die, eta inoz ez darez igual zuzenen jota, osea, ez dakit, kolapso bat egon behar da, mundu guztia nahiko jo, ez dakit, o taldeek batzuk desegin ingoi eta utzingo dute, o nola ikustezu? Oidu, nik usteat berriz, bueno, jendik ezatek gena leheno suspendita kontzertu da rekuperatzie, nire hori bastante zaila. Oso zaila egin. Eta, hombre, azira baten hori pentsatze baningo, horiek egokilena esati baita ere, eta nabaldimak autoen gainau, baina, hori zailek. Eta nik usteat zerotik hasiko ala, ez? Azkenien bazalak berrez hasiko ditu, grupo bila. Nik usteat bai ingoia bela, ez? Lehengo inguruko tokitako kontzertu, inguruko jendie karri, eta hori bai, errezena izangoek, eta, hombre, aziraten hola izango, baina gero, nire ustez, zerotik hasikoek, eta berriz zeintzeoko nola, pixket movimentu, hori karrikoek. Zein maz, nire ustez zerotik hasiko, horreatik dek putadie, diskue arteatzie konfinamendu garaien, da, ja, ire reperkusio hori bajatzie, ordurako. Orduan, beti aktibo egon berdek eta mobidakin berditu. Baina hori, esateatena, gu konfinamendu zen itxaba, iru bideo txorra, hola, forai jarri txorra, eta beste ez asko ez. Baina hori, gure estrategie, bueno, zimaz. Osea, gu ginberria egoen, kontzertu ematen hasi eta fuera. Osea, azkenien, aldi hauna horiek, eta haimateik ganez, kontzertuan bat igual ja lotzen ari gaitu, gortzeok, eta hueltiaidek ematen, eta iteian kontzertu, aforo erdi horrekin, hemen guk
azpeitin San Agustin zakea, San Agustin kulturgunia, eta hor, azkenin, 600 kabitza aldi maitu, joro ertile 300. Bastante. Bastante. Eta holako tokitan, oportuniai baldin mazio jotzeko eta, aprobetxa inberko, ze ez pentsa bazko. Bai, nik ez dakite, nik hemen indeten reflexioa, claro, tokia hunditan festik eta, que bain ere ematen do, ja, deseskalada, tal, eta bain ere mundu guztiaren, pero, bueno, hau ere ato da hostia bain ez, dut uste izan, bestela hemen egon gehan denbora guztia, a mierda, ez? Osea, mundu guztia, bali maijoa lo loko, guztia bueltatzen da todo azkar, ez dakit, zeuko ninu sentido ikiko. Baina, sentio hortan, nik uste, gauzak eta hasita, nik adiez uste, igual, musika talde, amateurrak edo txikik edo, bueno, igual esaten genuna, beste elkarrezetatan eta ez, igual ondoko tabernak eta, hasi ere gauzak eta organizatzen, pixka buelta mateko, eta igual ere jende animatzen da, igual kontzertu dut hain ez da, baina hain nola kalean nahi donatera, pues igual, esateo, bueno, beitu, kontzerturan, hijo, ez, eta tokia handitan ere, nola, ezin dan, digamos, ere oaindik eventok, igual ere herri txikitan, tabernatan, gauzatan, ze salak eta ere, nik ere hori oaingo, ostia, zaila ikusi, eta jendea, ez, digo, que se Madrid ezetorren bat, Kataluniako bat, ostia, gauza horieko haindik, hori zaila. Nik jende animaukoan, ez dakit, eta gero ere, haber nola, afektatzen guztia, eta haber nola zen atreditzen en plan, amaos pagos arrera, eta kontzertua. Oide, nik ikusteat, iria, bai irutzezik herri mailan da iteien, kontzertu eta nik ustea jendiek jo animako ala jutea, ez? Azkenien, dano gaitu konstiente, etxineon gaitu gela, denbora pilu eta oin, behitu terrazai nola zeregan, itxera azpeitin ja ematei, biler munduak agertula, eta danak terrazeta zitu. Paseatze hola, zezean indana pasira, oin dana terraza, eta ja minimamente kontzertuak jartzea aldimek, pues irutzezik dana kontzertuak gaitu gela. Baita, paketteatzi izan dara, orduan. Nik hori egileek, nik usteiat azira baten, hola izango ala. Jartzeken evento minimua, jendito perdumek, hori bai. Jo, normaltasune, bueltakoek eta berriz igualea. Baina, adiez hori musikan normaltasuna ez dakit, ez? Festi asko esatutena, kartela horren urten berdina izango, ez. Hombre, ez dakit, alda hemendik urte batea, mierda guztionek, inorrez dagoratzea, eta ja lehen bezala gerela, gaztago atope, festi atope, eta ja inorrez dagoratzen. Baina ez, saber, ere urren urten, osan nahi esan, adiez eitu estatu batuk nola dabil, depende nungo dien artistak, zun mazkut bat, zetorrena, Billie Eilish, Taylor Swift, Faith No More, Deftones, hostia, hori mantentzea, igual tipoak esateo, ez, ni behitu, guk deziditu urren urtera arte ez, urren gora ez deula joko. Eta punto, eta aprobetxauko hola beste gauzatzu biteko. Hombre, eta holako pilu ongoituk aldi ben gehien alduza arte. Ni usteat azkenien behik nahi benaek, eta, bueno, entenditzeate, entradan diro hori, bentsa poltsikun eukitzi ez, bentsa autofinantziatu eukitzi urrengo urtetako festivalak, eta baina nik usteat, badidez, Bay of Biscay, beste hemen inguruko festival bat zeu baitare. Eta horraz duten Helicopters, Grisesekean jotzezian, Cobra, eta holako festival bat adibidez, ez dala matkul bat zeitun o rezu bat soldaute zeitun iteikena eta bar. Ojo. Hor, dirue galduitek tope galtzeik, ze azkenien jendik etzekik, baina hombre, etzeia nola geragoituan kontratu horiek, baina kontratu onak eta iteituk, diru kantidade bat, ez? Eta gero baitare, aseguratzea porcentaje bat, en caso de que cancelatzea aldimaek kontzertue, behai eman ite gana dira hori. Etzeia denaek koronariz egin zepasako gan. Baina hori alaba aldimaek behintzat, festi asko... Baina hor toma dakat izan behar da, porque festiak igual esango eskizauke diru asko, eta jatale esango, baina gau behar de ja, nik ere hona izgoro postila bete zerin gabe, eta hori perdida pio. Claro. Hor toma daka bat, ez... Papela firmauta asko pixatzei baita ere, eta... Atzaldimaek hor jartzei gena, Ezakiten sentsazioa, jartzeutela, urren urtean, eta nien festi asko, eta beste imitatu gine eta eritzen dauta. Hostia, eteto a saber, System of a Down resura, edo, kartel guztiak hasi esto, behitu matkulek ez zonez ere esan, eta Taylor Swiftek esan zon, behar zala junber jotzea, imaginau.
Gero lehen hau esan ton, eta hori amatkule esan ton, pero Taylor Swift esan ton, nik ez de jirain behar. Eta jende amatkule esaten, bisa, eta ja, baino txoin tal, baino horrean esan, artistak ere daukela azkeneko hitza ez dela. Hor, rezu izanoan lehena, dekara aldatzen, behitu, guk zaske hau kontratu hauek eta guk ezin diau, guk suspenditzeko eta diroa hartzeko segurun partetik egin berdi honenek luz hau. Eta geroaz, denbora batea suspendiu laike hau, zegoela segurun diru hartzen ziagan. Akordatzen hau, tal cual esplikazia behala. Osea, dekara asuntu eta horretik gen suspenditu gain berandu festival batzuk, ez? Ni ustea, nahiz egala seguruek, kurritziek, gazto minimo batzuk, eta hortako, berandutu inbertzea gala behain kantzelatzea. Claro, bestela... Makul, baina, claro, ezagitzen horre, bat bunni bebekan ere ezagitzete Killers, gero hori, esan duna, Billie Eilish, Taylor Swift, claro, egiten artistak, esan da zu, igual urren urten ez dala, ez da bueltatzen. Ez kartel hortatik porcentak asko eroin goituk, baina ezke, oin behi etzeko meni, ze bestela jendia, así que, bani horretik unitxoan, da, orduan, entrai guelta ingo, orduan, horre, nik usteat intentak gela aldi ben gehiena luzatzen, da, jende asko gezateko, bueno, total, juningo nauk. Hori portako jabe, baina normala, baitare, zimaz, nahi zuerti ugia da, urten izan daik lehen urtetako ez dietena entraik gero, zi? Ikusiko ja horren hortitze pagatzean, da, erosiko ja beste bat, baina ondo. Zimaz, hau, bakik. Situazio zailek, esan diona, tan antzat, bai, kontzertu montatzea antzat. Bai, musikazta, bai da. Kulturie azkeneko kakaegela, klaru beratzek. Bai. Eta, da, subentziluna asunture, katxonde bat, zosketa bidez, eta, bueno, bai, azke, bola badeki. Osea, demostrautak eraek, ez? Nik usteat Wikipedian da jartzen mogu egela, ez? Kultura, kaka, azkeneko kaka, ez? Osea, ala dek. Eta jendie, iuken eguek, ez, Marcos egizan zian, tio, ezke haien zuentziluk eta ere, katxondeo pixke. Claro, gu bere ikusteo esan dut, nahi, puntu batetik amaterra edo esto, baina azkenen hau da jendean lana, eta igual nahi dagoela... Hori da. Bere ganantzi dauzkaz, esate, bueno, ni oaingoz musikakin tiraukoet, edo hori, manaierrak, edo belako eta bezalako talde, baina landerrer esaten zigun, ez dela superbanda kriston disko dauzkatela, azkenen zuzenetatik bizi diela, eta festita eta eta viajek eta guzti hori ere azkenen kubritu behar diela, eta ere gero ez da profesionalago izateko gauzak eta gero, osea, jendea behar dezu, hori zuen zantzuna rodi, tekniko, eta hori guztiare ordain behar da, osea, azkenen da, zuen zantzu, bola bat, hori, eske, guztia ez dela, globalizazion bola guztia, azkenen... eske hori. Puntu batetik bestea, azkenen afektoko izu. Ze teknikuna eta hori beste gauz badek, jende batek, pentsa, mea jornada jaiz lanien, da ire, estra hori, ez, holago kontzertuatik atatzekena, o beste dozein, o baita musikuk ez, musikuk ez tegena ikusten hain top zokela, baina bai egela bastante ezagune, eta igual, diru pixket konseitzek, askotan, erromeiko jendiek, eta hola, erromeitan pagaitek, eta jende batek, behantak gai emagoi etxea, sueldo bat bezala, Bai. Gauza horiek ez dituk ikusten, eta jendi etxeo sartuko burun ez dara. Zailedek, baina da egilek, danai indirektamente jende asko afektatzen zegoenek. Baina ez dekena ikusten dek, baidek igual pixket mundu beltza, ez? Beltzin asko funtzionatzeik kontzertoa asunto horrek, bueno, ez beti, baina... Gero eta gutxiko, Gero eta gutxiko ze, udaletxik sartzituen momentu banetan dana parkatazko. Ean garaien baina gero eta gutxiko hori egilek. Baina, hombre, ire ingreso danetako, beste subentzio hori jasotzeko gana, ire ingresuen 160 izan bertzian, musikatiken. Hombre, claro, 160 asko dek. Baina nik guztiak jende asko dengoela, behain ingresuen 120ekin, o 125ekin, o bentsat 160 bera, baina bai behantza suposatzen zeukela arnaz bat hartzi ez, kulturik emate zeukan, plus horrek. Zailedek, esan nahiat, hori espaek ikusten, realidadien, azkenien, nik usteat, ona egela jendi jagiti hori ez, ez dala bakarriken betiko musikuek kaltetu bakarriken, bai amateurrek, eta ez zain amateurrek ezateatena ez, beti gehotekela jendi, diru pixka atatzekina, azkenin eventu moitzeik ez, diru bat. Beti izan
beti musiko ala ditu, ez? Pela izan diru, ez que, nik sinceramente, Baina, minimoat ez gaitu tontuek eta diru gastatzen hor jutaitu, bela? Eta, intentatzea hauen pastia, hori dek ideala, baina hori desailegela. Bai, ezkenen hau baina mundu guztiai eta edozen hori, eta gero hori, profesionale izan duna, jendea lan gabe eratzen ba, dirua beste gauza batzuta igual biderauko do, eta kontzertu da juten, osea, ezkenen da bola bat, guztia afektatzen dena, eta, karo, eta bain bai, esatezuna, ba, mertxana eta erosi baino, hori, bazakitar nola evoluzionauko, bazakitengoan, esan duguna, ezagit, bintzat alde txikik, ni esperantza hori hauket, bintzat haber movimentua eta jendea ansia horrekin juteana, ber bintzat kaptatzitugun gazte batzuk ere, gu esaten duguna, eta jende gazte gutxigo daola, ez? Dispuesto da. Gazte konsideratzen naiz, baina, ostia, 20 urtetik bera oso jende gutxi ikuste kontzertu batea gerturatzen dela, oso gutxi. Bai. Orduan, hortako eta bintzate bali bago, de lujo. Osea, azkenen hau ere, nik beti zatet, jarraipen bat ere onbardo movida guzti honetan. Bai, hori egileek. Jarraipena emateko gauza ondo inberditu eta espaldi meritu egiten horre bukari karriko egin. Espero ez, baina, a ver, hori klaru zeok eta grupo gutxi ez erekela. Ni guztiat hori leno behan garaitiken, behan garaien azpeitin, guk ensaiatzen lokal dana zan petauta eta esazteziaran, pues, aztin 24 horas jendie tope ote bala. Ta oin bikatu ensaiatzea. Bueno, azpeiti baitare movimentu asko zaegan herri baek, zentzu hortan kulturalmente, eta hau indiken grupuek bazerek, eta ni usteat egon goitu bela, eta herri ez lan usteat hemen bastante zaitzala kulturie, baina egin jedek bai, mile movida ditu, baita San Agustin aparte ere, egote ditu baita ere beste gauza asko, eta orduan, hemen eske jendei normaltzat hartzeia, kultura hori baina, ni usteiat, movida ontan hiltza dituguenak ez, beste toki batzutan da ikustea, hola, jauta zokela, asuntuel, behan garain bauana jazten, eta holako gauza. Baina, bueno, ikusi gure nola hori gu ez gara hemen Nostradamus, osea, hemen hori hitzeiteko, eta... Oinarrazko india, tio, enagia mal. Irin bai, pixka, la hostia. Hori da. Zaino hori txuber, la zerra, osea, espero tondo paso izana, hori pixka txarlau, eta lagunekin pixate hon, eta situazioa eta ezagutu, eta hori, behintzat aukera aukeon jala izter kontzertutan eta ikusteko, behintzat hori, hori, roitxu azpeiti asain eta olako tokitan azte malima, behintzat toki gertuta juteko, eta behintzat ere, gero ere musikarik eta ibiltzen ganak eta ere gero ez da pina gehiago egiten deun, ez? Askotan kritikatzela, baina gero askotan goitzak bere bola eta gitxo. Hori da, ere bale egun hortako, osea, gure aldetik, gero bete ondo, denbora da esto. Bai, argi. Egi, invitados azpeitira, konsigitzea, onda, eurre, eta idea politxe biezuera, hau. Tres bandas, pentsa, ni ikusia programien, guzta intzitek, eta ondo zeo, iniziatik egin da hola gauza egiti, eta bateze, askotan, itzaiteko aukeritza ekan jendikin itzaiteko, eta, gauza interesantik gaitu itxeat, eta... Bai, eta guretzat ere hori, azkenen ikasteko eta... Gauza bezala, osea, jendeakin Marcosikin itzatzen deunen, gauza asko ezak izkizula, eta balio izkizunak, azkenen ikasteko, eta, txarla izten dira bezala da, ez nugu bere denbora eta asko bitzen, beti ordutapiko niltzen gara, baina jendea hilasai eta esplikatzeko, eta gero hori, proiektuk eta gauzak esplikatzeko, ondo, 10 minutu eta betiko galderak. Osea, horri da ere pixkat helburua. Bai, berrik ezautzeko eta txarlatzeko pixkat. Bai, eta antzeman dek eta jendi soltaitxik ipean ideiak eta behan gauzak, orduan. Beti zer ondo denboraz itzeiten lagatzi, eta oso idea politia dituzik, zorionat. Mi esker. Ondo, txuber. Ondo segi eta hori, kontzertu zerrozatekin. Hori ikusiko beha, hori izango normalidadi. Hori da. Hori da, venga ba. Ondo zeo, eskerriaz. Vale. Gaitu. Yo.